Ziprera begiratuko dugu, Zelaia eta Barandiaran jaunak, Gabon eta ongi etorri biei. Gabon. Esan zenuten joatan ostegunean Zipreko bankuak zabalik egongo zirela, eta ez daude. Eta Europar Batasunak esan zuen erabateko neurriak hartuko zituela eta ez zituen hartu, eta nik ez dakit nola balderatzen dezuen azken batean Zipren gertatu dena. Nik uste dut azkenian, hor gertatu dena da, Europar Batasunaren hasierako helburak eta hasierako estrategiak gauzatzen ari direla. Baina erabat ez. Bueno, ez horregon zan, bakigu Zipreko lehendakaritzaren partetik mugimendu bat gordailu txikien gain jartzeko nolabait erreskatearen samaren parte bat, horrek sortu da ezagutzen dugun gatazka eta atzera joan behar izan dabe. Naiz eta gero lortu daben Zipren nolabait erru guztia Europar Batasunaren gainean jauzi, baina errua, neurri horren proposamenaren errua argita garbi Zipren lehendakaritzaren eskoen. Orduan atzera join dabe eta nik uste dut igual guk pasaden astean egin gendu komentario baten, Rusiarekin sortutako arazoa dela eta komentatu gendun, Rusia neurri baten arrazoi dakola aserretzeko hartu delako neurri bat, nolabait kostea inbersoren gainean usteko hori ekonomikoki oso razionala da eta hasieratik egin behar zana nolabait erreskate prozeso guztietan, baina aserratzeko arrazoia deko nolabait bakarri kasu honetan egin dalako. Eta horren ostian, deklarazio batzuk egon dira, esanez beste kasuetan bebai igual prozedura berbera erabiltzen dela, eta nik uste dut printzipioz hori ikusi behar da nola eta, baina oso albiste ona izango litzakela. Naiz eta jakina, merkatuak haserre, eta boltsak bajau, eta nik uste dut estrategikoki krisiari aurre egiteko Rajoy eta Hollandek esan dute Zipreko egoera bakarra dela, gaur arratsean prentsaurrekoa elkarrekin eman da. Bai, kasu guztiak dire bat eta bakarrak, ez? Hor kontua da nik uste dut alderdi ona azpimarratzeagatik esango nuke Zipreko aurrezle txikiak babestu dituztela, eta nik uste dut hori postekoa dela. Eta Ziprek eurotik ateratzeko mamu horri uko egin diola, eta hori ere nik uste dut gainontzeko entzako ere ona dela, ez? Baina oroar krisi honen kudeaketan Europak erakutsi du ez daukala hots bakar bat, ez daukala plan bat, eta Rajoyk eta Hollandek gaur esaten dutena, ez dela Hollandako finantza ministroak atzo edo bezperan esan duena. Eta kontestu horre guztiak eurogunean ikuste dut ahuldu egiten duela bai kanpora begira eta baita barruko bizikidetzaari begira ere. Zipre bakarra dela, ez dut besterik gabe galdetu izan ere, gaur Espainiako bankuak eman dituen aurre ikuspenen arabera, Espainiako ekonomiak ez dirudi hobera egingo duen datozen hilabeteetan, jaitsiera aurre ikusten dio Espainiako bankuak eta gainera langabeziak gora egingo duela, kutsadurak eta onelako agian mamuak etortzen zaizkigu, ez, kasu batzuk ezagututa eta beste egoera batzuk ezagututa, naiz eta zuk diozun Zipreko eredua ez dela txarra. Zipreko eredua ez dela txarra, estrategia moduan krisiari aurre egiteko, baina, krisia hor dago. Eta oso egoera diferentean egongo ginean, oin 4 urte, ez dakit, urtetan gabiltz esaten horre prozesu hauetan hori zedala ekin behar dela. Inbersoreak erreskateen edo finantza krisialdiaren kosterik funtseskoena hartzia. Hori egin ez danez, zer sortu da? Koste guzti hori, gobernuen gainean, enpresen gainean, eta hiritarren gainean jarri. Hortik etorri dira austeritate politikak, eta barrez. Horreri buelta emateko tresnak, behar diren tresnak martxan jartzen hasten badire, primera, behintzat, irten biderako aukera baten aurrean egon goinak oso zaila da. Horrelako mugimenduak egon ziren 2008an, 2009an, eta azkenean porrota egin zuten, ze botere finanzieroen indar mediatiko eta ikaragarria dela, eta Europako gobernuak bide horretatik gauza bada esatia, baina ez dakita ausartuko diren benetan martxan jartzeko prozesu horiek. Bai, diren? Europako
finantza sistema batu bat ez dauen bitartean, eta nolabait gordailuen bermerako funtsa ez nazionala, baizik eta nolabait federala ez den bitartean, banku bakoitzak estatu bakoitzean duen eragina eta lobia oso handia da, ez? Eta nik uste dut Europak ez dakiela orokorrean, Adrianek esaten duena, desiragarria izango litzateke, banku batek porrot egin ahal izatea estatu bat porrotera eraman gabe. Zipren berriz ere gertatu den bezala. Ez da, gertatzen dena da, dagoeneko gainean dugun krisi honetan, ez dirudi haizeak norabide berean jotzen duenik Europako estatu guztientzat, eta orduan banku batasunerako pauso horiek ez dira ematen ari. Joseba Barandieran eta Adrian Zelaia 15 egun barru ikusiko dugu elkar.